de control. Pero hasta ahora no es. En las instituciones europeas se toman decisiones de manera política, directiva, con gran importancia en todos los ámbitos de nuestra vida social, política, diaria. Las políticas de austeridad, las de fronteras exteriores e interiores, las de inmigración, las de lucha contra la discriminación y por la igualdad de trato y otras. Batez ere Europa hegoaldeko herrialde batzuetan gogortasuna partaz ezarri diren zorroztasun politikek eta ekonomiaren eta gizartearen hainbat alorretan egin diren mozketek izugarrizko kalteak erakarri dituzte langileetan. Langabezia erraldoia, lan baldintzen okerragotze, horra eta etengabea, egonkortasunik gabeko langintzaren zabalpena, soldatak murriztea, pentsioak gutxitzea, osasungintzarako murrizketak, pobrezia egoeraren azkundea, gizarte laguntzako erakundeetara jo beharrean aurkitzen den jendearen ugaltzea eta oro har gizarte ezberdintasunaren sakontzea eta handitzea. Europar batasunaren zuzendariek eta hura osatzen duten estatuen arduradunek bultzaturiko politikek islatu duten estenategi horren barnean gero eta nabariagoa eta sakonagoa da eskuinmuturreko korrente populisten presentzia. Hau da, milaka eta milaka pertsonek bizi dituzten zailtasun ekonomikoetan oinarrituz jende langile etorkinen aurka berariazko etxeitasuna aldarrikatzen dutenak eta xenofobia eta arrazakeria ereiten dutenak besteak beste. Más patente y tenaz la presencia de corrientes populistas de extrema derecha, de unas corrientes que, entre otras cosas, llevan las desigualdades económicas por las que atraviesan miles de personas al terreno de una hostilidad de principio hacia la gente trabajadora migrante, incrementando la xenofobia y el racismo. Alderdi politiko hauek, batasuneko hainbat herrialdeetan, kidetasun esparru zabalak dituzte, eskuin kontserbadore eta libereltako partiduekin. Bizimodu sozial eta politikoaren alor askotan, lanbidean, etxe bizitzan, fiskalitatean, osasungintzan, gizarte laguntzetan, boto eskubidean, etorkinak legalki diskriminatzeko proposamenak egiten ari dira. Ekonomia doitzeko betekizun horren baitan, bertako langileriaren mesederako izango men litzatekeelako. Bertakoen lehentasunaren politika deitzen zaio Europako legerietan, gizabanako guztien legezko berdintasuna eta tatraera berdinak ezartzen duten arauak, ezabatu nahi dituen joera diskriminatzaile eta autoritario honi. Construyen en varios países de la Unión amplias zonas grises con los partidos de las derechas conservadoras y liberales, presentan propuestas de discriminar legalmente la inmigración en amplios terrenos de la vida social y política, laboral, vivienda, fiscalidad, sanidad, prestaciones sociales, derecho de voto. Como una variable de ajuste económico que favorecería supuestamente a la población trabajadora autóctona. Es la política de Navarra, justicia, y coactirá Europa con su efecto gobierno conservador, ¿eh?
beharrezkoa iruditzen zaigu horrelako proposamen aurreko neopopulistek eraindakoak direnean eta baita ere korronte horiekin arizkidetu nahi duten partidu edota gobernuek eragindakoak direnean. Ezin dugu ontzat eman hitzez behintzat balio demokratikoak lehesten dituen Europar Batasunean, hau da, berau osatzen duten estatuetako edozeinetan, nazio lehentasunezko politikak indarrean ipintzea. Haietan bizi diren hainbat herritarrentzat, diskriminatzaileak direnak, ezberdinak omen direlako. Horrelako politikak beldurrean eta ordenarekiko miresmenean oinarritzen dira, justiziari, askatasunari eta solidaritateari zin eginez, eta xenofobia eta arrazakeria indartzen dute. Egin diezak. Ventanas y las puertas para una Europa sin odios y discriminación deje de ser una quimera, circulamos por el derecho a circular libremente.